ikusi dugu, Tolosan kasuan egon badagola, orduan goitikan sortuta proposatu baino gehiago, interesgarriago dela baliatzea beraiek dagoeneko sortu dituztenak eta ordezkatu berrean edo haien nolabait baliebidez hornitu edo pixkat autogestionatzen diren gune horiei nolabaiteko laguntza bat, ez? Ingen nahi dizteko edo. Bitzetan esateko oxigeno eta lidertza, ez? Bai. Eman oxigeno ernazteko eta jarri lider batzu, beraientzako lider dian lideratuko. Azken korrika gaitza. Nik osatuko. Guk kultura elkarte bat, norentzat horretan, kultura elkarte batekin lan egitea proposatu zaigu. Kasu horretan musika talde bat hartu dugu, banda. 15-25 urteko neska-mutilak eguna parteide modura. Eta taldean bertan danak euskaldunak, elebidunak. Eta herri euskaldun xamar batean. 75 elebiduna da herri batean. Helburu zehatz modura, ipini dugu ahozko harremanetan gaien funtzionamenduan, ohiko funtzionamenduan harremanetan erderatik euskara pasatzea, euskaraz funtzionatzea. Eta gero beste bigarren helburu modura baita ere eurek egiten duten programazioan euskal kultura ere kontuan hartzea. Nondik egiten dugu, gu jarri dira euskara zerbitzu baten tokitik. Botere gunetik. Naiz eta jakin edo behintzat kontuan iruditu zaigu kontuan hartu beharko benituzkela baita ere beste aliatu batzuk edo baita nitekena herrian euskal elkartea bera edo eskola edo izan daitezke. Nun zabaltzeko diskurtsoa guk taldean bertan. Naiz eta hor komentatu dugun baita ere, diskurtsoak azken finean nahi bali badugu horrek poso bat izatea edo, interesante izan daitezkela baita ere diskurtsoak herri aldizkarien bitartez eta ere zabaltzea. Ez? Olako. Nola jarri praktikan, hor idea diferenteak atera dira. Bat izan da, adibidez, banden topaketa bat edo zaitea, eta pixka bat, baleno esan den bidetik zehar lerro modura edo, pixka bat hor banden topaketa horretan, kontzertu eta olako gauzeta ez aparte, hitz egin funtzionamendua, zentzaian nola egiten dituzten, ez dakizera, hizkuntza aldetik nola zaiten duten, pixka bat galderak planteatzea, eta ze eginkizun daukan edo ze izan dezaken banda batek herrigintzan edo euskalgintzan, eta olako kontua. Esan da, baita ere horrekin batera, ze banden topaketa ematen du beste herrietako bandekin izan behar dela topaketa hori, eta horrez gain, interesantezatzko da baita ere herriko taldeekin eurekin harremanak bideratzea, herrian egon daitezkelako eta daitxo badaude, euskara hutsean funtzionatzen duten beste talde batzuk baita ere, esperientzia trukaketa batzuk edo egitea baita ere. Eta gero, apiskat komentatu da baita ere, taldean bertan, aliatuak bilatuz, diskurtso honekin bat egin dezaketenak edo, eta gero zuzendaritzan diskurtso hori konpartitu beharko litzakela edo azaldu beharko litzakela. Diskurtsoaren nondik norako, zuek, diskurtsoaren nondik norakoak edo, bat izan da, hemen komentatu baita ere koherentziarena edo jarraipenarena edo pixka bat zirkuloa iztearena, pixka bat olako herri batian eskola ereduan egiten dalako, pixka bat, ikasketa prozesuarekin, eta alegin sozial horrek, hasitako ospaldiatik, alegin sozial horrek, hori pixkat iztea, zentzu bat eman eta zirkuloa hori zaten genuen. Alegin hori egiten nahi da, aurreko zeatatik, guk ere, zirkulo horren edo zirkulo horren osaeraren parteak dira. Katea etxi edo zirkulo etxi edo jarrepena eman beste batzuek egiteko alegin. Gero komentatu dugu baita ere, diskurtso identitarioa, herritarren nola da jarduera edo kultur jarduerekin bat egiten dutelako eta islatuta ikusten dutelako euren burua talde horretan,
eta nolabait identitate sortzaile ere badialako. Eta horrez gain baita ere jarduera bera ere gozagarria dalako herritarrentzat, eta hori euskararekin lotzea komeni dela edo komeniko litzakela iruditu zaigulako. Hemen jarri den neure erderaz egiten den kultura, erdal kultura, euskaraz egiten den kultura, euskal kultura, bizkat horren zeatik. Eta gero komentatu da baita ere, beste ze bat izango litzakela diru laguntza politikena. Nahiz eta horre zalantzak ez, diru laguntza politiketan igual hizkuntza irizpidea jarri behar diala, igual ez dudan jarri, baina ondo kalibratu beharko litzakeen gauza bat dela iruditu. Pixka bat denborak eta ondo kontuan hartuz, eta ez derrepente eguneko maila guztietan eskatzea, ez? Horrak sortu dezakela kontrako zea bat ere bai. Bai, ondo? Eta gero, hau ez dakit oso ondo iritsi geran ona, baina zer ari gara esaten Nikola idatzi dut, pixka bat gu diskurtso horrekin juten geranean, pixka bat zer jaso dezakegu edo zer zalantza sortu daitezke edo eurek zer erantzun dezagukete, adibidez hizkuntza, pixka bat hemen denetan komentatu da, gutxi asko, nik uste, hizkuntza jarduera bera baino lehenagokoa da, adibidez hauek guk musika egiten dugu. Gu ez dugu hizkuntzarik egiten, gu hemen ari gera musika lantzen, ezta? Besterik, nik hemen badaukat jasota, baina hori da nire paja bat, beste gauza bat daukat. Euskarazko kalitatezko lanik bagote dago, hori da neuk daukaten zera bat jaso izan dutelako. Kultur talde horietatik nolabait euskaraz kalitatezko lanik ez ote dago bandentzako. Hori daukatik. Klabe bat, eman dugu, gizatalde askotan gehienetan geratzen dutela. Kasu hortan, pertsona klabe bat zegoela hizkuntza ohituretan eragiten zuen. Kasu honetan gaztelania aldea. Zan bandako zuzendaria. Interventziorako klabe bat. Hori dozen organizazioetan gehienetan gertatzen da. Hor lehen kontzeptu eta ipatu ez, hizkuntza lidergoa. Hor dago ere tekla bat ukitu behar. Nukete zerbait esan nahi du, azkaltzea horretu. Hauxe izan da, eta nik uste ikusi ditugula zera diferenteak eta demostratu dela baino medio bat izan. Eta nik gaina esan nahi eta zuen praktikak ere netzako betzate interesgarria dira. Eta beste gabe, eskerrik asko, eta uste dugu baina maiak balorazio horria pasaiak izan.